Gazteen Euskal Legearen aurre proiektua eta 3. gazte plana lantzeko prozesuaren esparruan, jardunaldi berezi bat izan da gaur gazte politiketan adituak diren Espainiako eta Europako ordezkariekin honako gai honen inguruan eztabaidatzeko gazte politiken erronka eta desafioak Europako Batasunaren markoan. Eusko Jaurlaritzaren gazteria zuzendariak adierazi duenez, gazte politika une erabakigarrian dago gazteriaren Euskal Legeak eta 3. gazte planak une honetan lantze prozesuan daudelako eta horiek datozen urteetako politikak bideratuko dituztelako. Gazte politikak ez direla toki mailan, autonomia erkidego mailan edo estatu mailan agortzen. Badago eskumenei buruzko eztabaidez harago joaterik. Europa horren adibide da. Europako politikak gero eta eragin handiagoa izaten ari dira oro har herritarrengan eta bereziki gazteengan. Gazteen Euskal Legea eta 3. gazte plana lantzeko esarritako prozedura irekia eta parte hartzailea da. Adibide bezala, gaur Getxoko Fadure Institutuan World Cafe bat antolatu da Euskal ikasleek egingo diren testuetan beren proposamenak azaltzeko asmoz.